Preso politiko getxotasun larriarekin egunetik eta egunera osasuna galtzen, berriz ez dutelako berreskuratuko osasuna galtzen, ez aldari tortura fisiko eta psikikoa. Ume txikiak, aitonak, amonak, aste guztietan 2000 kilometro egiten, arnaza eta maitasuna eren maitatzen dituzten zenide eramaten ez alda hori tortura. Baina guk ahalegin handiak egiten ari gara hori gainditzeko. Baina ez dago erantzunik. Ez da nahikoa. Asko gehiago egin beharko dugu. Madridek ez dauka asmorik erantzunik emateko. Alderantzi, hilakoa bialtzia nahi du preso bizita etxea bialtzia bainok. Gogoan dut, orain dela 40 urte Bergarako alkatean nintzenien, Bergara etorri ziren, Txilida, Iñaki Katxo, Miguel Castel, Elosegi, Felix Soto eta beste batzuek, eta txintxilikatu zuten Bergarako udaletxeko balkoian pankarta bat askatasuna eskatzen. Eta jaso zuten erantzuna, herria jaso zen, zutik ipini zen, indartu zen, eta lantu zuen preso guztiak kaleratzea. Eta hori zegatik orain ez, orduan egin bazen. Herria indartu zen, eta ezen esan Suárez edo Martín Villa presoak atea zituztenak. Herrian indarrak atea zituen. Hori behar dugu orain ere, zati Madrid aldetik ez dago erantzunik. Nik eskatzen diot, instituzioei, alderdi politikoei, zientifikoei, kazetariei, kirolariei, oihartzun haundia dutenei, jasotzeko aboza, oiukatzeko, borrokatzeko, herritarrei, jaso, indartu, elkartu, borrokatu, atera biatu preso eta batez ere getxolarrian daudenak, baina orain, ez dugu utzi behar, egun bat gehiago egoera horretan egotea. Hori egin behar dugu.